zaharrek eta gaixok inkuratuta hasi nintzen. Haiei zor dizkiet nire baina guztiak, nire hildakoen. Begirada jakin guratzu, muker, atxertzaile, samur, inoiz ez azogalabe, gogaitu, goresle eta maitatiei. Zizarre kontuak aspaldi atera zizkieten arren. Haien begiak ez dira nigandik egundo desbideratu. Haien ondareak ez du baliorik inorentzat, neurentzat izan ezin, eta alakze, gogoetok ere ez dute zertarakorik, neuri lagun egitea ez bada, paperorea dira eta paperore bihurtuko dira. Behin batean, arropa baten etiketan irakurre nuen bizkosaren definizioa. Harritu egin nintzen, ez nikielako bizkosa egiteko lehengaia papera zenik. Paperoreak zetaren mugimendua. Ematen omen die beste materia batzuek. Haiekin nahazten denean. Antzera, pentsaketa hauek harrintzatsuna emango dioten nire nostalgiari. Haurtzaroaren nostalgia adituek esaten dute zera dela, aitortzeke dugun amoruaren lehen geruza. Ezen, urtean joan, urtean etorri arren, zikitan ikasitako porteeret iragon egiten dute. Arkodinen moduan, desagertu eta berriz eratzeko joara daukate. Galandase ikasteka oroz badu bere beste aurpegia, ez hain dotorea, dominete loteriako bileteek duten bezala. Konparazion betarako zuhurtasunaren diferentzua da ahotsa goratzen dudan kontra egiteko nir ez garatzea. Diplomazia badauka bere laidogarria. Izaltasunaren aldaera egin dira ugariak non esan gobekoek. Erdizka esandakoek edo azpitit esandakoek eta atarramentua naiz espantua emango digute aldian aldika. Halaber, zuzentanaren sasikumeak dira aurrera tira da hori ez da ezer, eta antzeko esaldiak. Protesta zenaren ordez, placebo eskura erraza da amen Jesus egitea.